Ni beti klase hitzak eta entzute ditu denean sekulas jata gustatzen. Eta da, bizenean hitz egiten askotan hautagaiak iruditze jata astu itzen dala dano gerala hiritarrak. Osa, nahiz da, batzutan gero zaten da, ba, klase politikoa bizida beste esto baten, obet hitz egiten dute nosotros, para el pueblo, zaten, osa, nire ikuspeitik dano gera herrixa, eta politika zerbitzura gombia dan zerbait. Osa, portaletan eukitzen dugu bezala asoziazioa portalekua, ba, etxia kudeatzeko edo gazte asamblea da, ba, herriko gazte ba, mugimendua nolabait bideratzeko, netzako politika da berdina. Osa, ez da izan behar zerbait, eramaten zaitxuna nolabait beste punto batera edo beste ikuspegi bat eukitzera gauzena, ze momentu hortan, ja da, netzako gehiegi urrundu zera la realidadetik, eta zazula ikusten. Eta bide honetan, askotan ezagutzen zu jendia, ba, igualdi joana, 30 urte, postu politiko baten, eta nolabait bizi dala egoera baten, eraman dabana ba, oso urrun egotera realitatetikan eta egunerokotasunetikan. Eta horrek eramaten dabana benetako beharrei erantzuteko efikazia eta efizientzia falta, nire ikuspuntutik behintzat.